Hamar litroko ontzi batean, aldez aurretik utxa egindako ontzian, 2 mol hidrogeno eta 2 mol karbono dioksido sartzen dira. 100 gradu sentigradutar arte, berotuz. Jakinda temperatura horretan, hemen agertzen zaigun, oreka esartzen dela, eta bere kaseren balioa 0,762 dela, kalkulatu A atalean orekan izango dituzten kontzentrazioen balioak, eta B atalean kaperen balioa eta presio totala orekan. Bueno, hemen ditugu datu guztiak adierazita. Esaten digu, erreakzio hau daukagula, hasieran bi sustantzia hauen kantitateak ematen dizkigu, 2 mol bakoitzeko, eta volumena 10 litro, temperatura gradu sentigradutan, beraz kelvinetara pasatu dugu, eta maitzeko kaseren balioa ere ematen digu. A atalean eskatzen diguna da kalkulatzeko orekako kontzentrazioak zeintzuk diren, eta B atalean eskatzen digu kalkulatzeko KP eta presio totala orekan. Bideoren hasieran ikusi duzun bezala, hasieran ematen dizkiguten datu konkretu batzuen arabera, pausu batzuk jarraituko ditugu. Datu hoien arabera, pausuak desberdinak izango dira. Orduan, hasieran kaseren balioa eta hasieran ditugun sustantzien molak ematen badizkigute, orain egingo ditugun pausuak jarraitu beharko ditugu. Orduan baditugu hasierako molak adierazita. Izan ere hemen produktuetan ez daukagun ez ezer, 0 jarriko dugu. Orain, bigarren lerronetan adierazi beharko duguna da erreaktiboen zenbat kantitateek erreakzionatuko duen eta ondorioz produktuetan zenbat sortuko den. Izaren menpe jarriko dugu eta jakin behar duguna da zein den zehazki sustantzien arteko erlazioa. Kasunetan oso erraza da, ze mol bat hidrogenok beharko du mol bat karbono dioksido, emateko mol bat ur eta mol bat karbono dioksido. Beraz, aurreko zenbaki hauetan fijatuz, daukagu bat, bat, bat eta bat, jarriko dugu zenbat desagertuko den. Ez dakigu zehazki zenbat den, orduan isa ez ezagun bezala jarriko dut. Hemendik isa desagertuko da, eta hemendik ere isa, ez da? Ze bat-bat erlazioa daukagu. Desagertu denez, kendu egin beharko diogu hasierako balioari, ez da? Orduan hemen, kentzen jarriko dut. Orain, produktuen atalean, positibo bezala jarriko dut. Ze sortu da, ez da? Oda, gehitu beharko dugu kantitate hori amaieran. Beraz, zenbat sortuko da? Ba, hemen ere bat, bat erlazio hori daukagunez, ba, hemen sortuko da isa, gehi, isa. Hau da, horrekan geratuko zeiguna, hemen da, hasierako molak ken desagertu dena, erreakzionatu duena, eta hemen ere gauza bera. Hemen, hasieran 0 izan dugu, isa sortu da, orduan 0 gehi isa, isa, eta hemen ere. Behin taula beteta, orain, pentsatu behar dugu zelan kalkulatu ahal izango dugun isaren balioa. Ondoren, ba, orekako kontzentrazioak adibidez kalkulatu ahal izateko. Bueno, ba, fijatzen bagara, ematen diguten beste datu importante bat da kaseren balioa. Bere balioa badaukat, beraz, egingo duguna da, bigarren pausu horretan, substantzien orekako adierazpen algebraikoak, hau da isaren menpekoak, kaseren ekuazioan ordezkatu. Hau da, era honetan. Hau da, gure kaseren formula. Badakigu, bere balio izango dela 0,772, eta orain, ordezkatuko dugu kontzentrazioen toki hauetan, ba, balioak isaren menpe. Hau da, badakigu kontzentrazioak honako adierazten duela. Oreka konstantearekin ari garenez, honek adierazten du orekan geratuko zaizkigun kontzentrazioen erlazioa adierazten duela. Beraz, hemen jarriko ditugun molak bakoitzarenak
orekakoak izango dira. Hori dela eta era honetan idatziko dugu. Uraren kasuan, hemen daukagu, isa da orekako mol kopurua, orduan hori zati 10 litro, gogoratu kontzentrazion, zati volumen egin behar dugulako, molaritatea lortzeko, eta kasunetan ere, ba, espresio bera geratzen zaigu, ezta? Gero, erreaktiboetan izango da, biken isa, bai, zati 10, eta gauza bera, karbono dioksidoarekin. Orduan, hau azken finean izango litzateke isa berbi, zati 10 berbi, hau da, 100. Eta hemen, biken isa guztia berbi, zati 100 ere bai. 100 zenbaki horiek simplifikatu egingo dira eta orduan adierazpena era honetan geratuko zaigu. Puntu honetara helduta, bi bide jarraitu ditzakegu. Bide bat izan daiteke, ba, matematikako propietate bat aplikatzen badugu, eta hori honakoa da. Egin dezakegu, ekuazioaren alde bakoitza errokarratu batean sartu. Bai? Bi aldeetan, ba, baliorik ez aldatzeko, ez da? Orduan, errokarratu barruan sartzen badugu, bi hauek kanporatu egiten dira, ez da? Ondorioz, geratuko litzaiguke, isa zati bi ken isa. Eta beste honen errokarratua, hau da, 0,869. Orduan, guzti hau pasatuko dugu gora biderkatzen, eta bakoitzarekin biderkatzen badugu, ba, azkenean lortuko dugu hemen daukagun hau. Eta orain, isak alde batera pasatzen baditugu, izango litzateke, isa gehi 0,869, ba, horrek ematen digu, 1,869 isa. Berdin, 1,748, ez da? Bueno, orain, zatiketa egiten badugu, honek emango digu 0,935. Eta hori izango litzateke isaren balioa. Bai, nahiko harina da, eta hori da gogoratzen badugu, ba, matematikako propietate hori aplikatzea. Ba, bi aldeetan errokarratua jarriz. Ez badugu hori gogoratzen, egin beharko dugun bidea pixka bat luzeagoa da, baina egin dezagun. Orduan, puntu honetatik abiatuz, honakoare egin dezakegu. Hemen azpian daukaguna gora pasatu, eta hemen daukagun hau egin, hau da, A berbi, ken bi AB, gehi B berbi, ez da? Hemen daukaguna. Ondoren zenbaki hau parentesi barruko atal bakoitzarekin biderkatu, hemen daukagun hau, eta isa berbi hau beste aldera kentzen pasatu. Gero, bi hauen arteko kenketa egin, hemen daukagu, ondoren isa duen zenbaki hori kokatuko dugu hemen, eta bestea isa gabe. Eta hori berdin 0. Beraz, ikusten dugun bezala, kasu honetan geratuko zaiguna da bigarren mailako ekuazio bat. Bigarren mailako ekuazio hori ebastean, bi emaitza lortuko ditugu. Isaren balio bat izango da 0,935, hau da errokarratuak eginez lortu dugun emaitza bera, eta kasu honetan ere lortuko dugu beste emaitza hau, -14,48. Zer gertatzen da? Ba, molak ezin direla negatiboak izan, beraz hau eliminatu egingo dugu. Eta geratuko garen emaitzarekin izango da beste hau. 0,935. Orduan ikusten da, ba, bi moduetara heldu garela emaitza berberera. Orduan orain bai isaren balioa lortuta, hirugarren pauso izango da, ba, zuzenean kalkulatzea, ba, eskatzen digutena, ezta? Adibidez, A atalean kontzentrazioa. Orduan, kontzentrazioa kalkulatzeko era honetan jarriko dugu. Adibidez, hidrogenoaren kontzentrazioa kalkulatzeko egin behar dugu hidrogenoaren molak orekan zati volumena. Hau da, biken isa zati volumena, ezta? Kasu honetan 10 litro. Bi ken kalkulatu dugun isa da 0,935 eta hori zati 10. Horrek ematen digu 0,164 mol litroko.
Eta, fijatzen bagara, era honetan jarriko dugu karbono dioksidoaren kontzentrazioa, hau da, berbera izango da. Zagaiti, baurekan ere, biken isamol geratzen zaizkigulako. Eta, uraren kontzentrazioa hartzen badugu, izango da, uraren mol kopurua horekan zati volumena. Hau da, isa, zati amar, eta honek, emango digu 0,95 zati amar eginez, 0,0995 mol zati litro. Eta kasunetan ere, jarri dezakegu emaitza bera lortuko dugula karbono monoksidoaren kasurako. Orain pasatuko gara, KP kalkulatzera. KPek bere formula propioa dauka, ez da? Hau da, KPren formula izango litzateke presio partzialen arteko erlazioa. Hau da, uraren presio partziala, bider karbono monoksidoarena, zati hidrogenoarena, bider karbono dioksidoarena, ez da? Zer gertatzen da? Ba, presio partziala kalkulatzeko arazo bat izango dugula. Adibidez, karbono monoksidoaren presio partziala kalkulatzeko, egiten dena da, karbono monoksidoaren zatiki molarra bider presio totala. Hau da, karbono monoksidoaren mol kopurua zati mol totala bider presio totala. Baina ez ezagun bat daukagu, ez digut ematen zenbat den presio totala. Bai, hori ez daukagu. Beraz ezinezkoa da KPren formula hau aplikatzea. Zelan kalkulatu dezakegu KP? Bueno, ba, badaukagu beste formula bat, erlazionatzen dituena KSren balioa eta KPren balioa. Ikus dezagun zein den formula hori. Honako hau da, KP kalkulatzeko ezaguna da KSren balioa, R izango da 0,0 laurogeita bi, temperatura badaukagu, baina kelvinetan jarri behar dugu 373, eta gero berretzaile bezala delta N. Hau da, esan nahi duena da, gazak ditugunean, hau da, gazekin lan egin behar dugu produktuen mol kopurua guztira, ekuazio kimikoan dauden koefiziente estekiometrikoetan fijatuz, ken erreaktiboetan dauzkagun molak guztira. Hau da, kasu honetan izango litzateke delta N berdin, bat gehi bat, hau da, bi izango dugu guztira, ken hemen ere bi daukagu guztira, ez da, erreaktiboetan. Hau da, 0 izango dugu kasu honetan. Kontuan izan gauza bat, imaginatu, hau, gasa izan beharrean likidoa dela. Delta N-ren formulan ezingo genuke bere balioa kontuan hartu. Beraz, kasu horrentzat, delta N izango litzateke. Hemen dauden bi mol, bi, eta ken mol bat, bakarrik bat hartu beharko genuke kontutan. Bai? Gasak direnak hartzen direlako kontutan. Beraz, hemen biken bat, kasunetan bat izango litzateke balioa. Orduan datuak ordezkatuko ditugu. Fijatzen bagara, hemen daukagun honek, bat zenbaki emango digu. Izan ere, edozein zenbaki berzero, bat ematen duelako. Bai? Bi berzero, iru berzero, lau berzero, beti da bat. Orduan, kasu horretan bakarrik, KPren balioa eta KSren balioa berberak izango dira. Bai? Kontziditu egingo dute. Ondorioz, KP ere 0,762 izango da. Eta pasatu gaitezan azkeneko gauza kalkulatzera. Esaten digu, ba, kalkulatzeko presio totala orekan. Bai? Gazek egiten duten presioa guztira zenbatekoa izango den. Bueno, ba, horretarako, erabiliko dugu gaz idealen formula. Hau da, PVNRT. Presio totala kalkulatzeko eskatzen digutenez, PT adierazita jarriko dugu hemen, volumena izango da volumen totala, 10 litro, hau da, ontzi barruan egongo dira sartuta gaz guzti hoiek, eta ondorioz ba, mol totalekin lanean arituko gara, molak guztira. Volumena badakigu 10 dela, R 0,0 laurogeita bi eta temperatura 373.
zelan jarriko dugu hemen mol kopuru totala? Bueno, ba, egin beharko duguna da kalkulatu atal honetan guztira gehiketak eginez zenbat mol lortuko ditugun orekan. Izaren balioa daukagunez, ba, guztien gehiketa, atal guzti hauen gehiketa egin beharko dugu. Orduan, hemen daukagu, ezta? Mol totalak eta gehiketa guztiena. Parentesia ez da beharrezkoa, baina, bueno, atalak ondo bereizteko bajarri egin dut. Beraz, fijatzen bagara, honako hau gertatzen zaigu. Hemen daukagun minus isa hau plus isa honekin joan egingo da, eta hemen ere gauza bera. Beraz, azken finean geratuko zaiguna izango da, lau mol guztira izango ditugula orekan. Bale? Beraz, orain, datu hau ordezkatuko dugu ekuazio horretan. Eta emaitzak ematen digu 12,23 atmosfera. Bueno, horrela orduan, bukatutzat emango genuke ariketa. Eta gogoratu, ariketa mota hau identifikatzeko, ba, hasierako datuetan agertu behar direla. Alde batetik kaseren balioa eta bestetik hasierako molak.